Nire bigarren etxea. Hona etorri nintzen 19 urtegaz. Etorri nintzen una aste beterako, gero 2 aste, erabaki nuen hemen geltze eta orain arte. 46 urte aste bete gutxiago. Bai, holan da. Ni danerik egin dut hemen, bizitak hartu, telefono hartu, zuaiz bat ipini, kotxea ibili, erosketak egin, lehendakariaren etxean egon, danerik. Goiko pisuan, lehenengo garaian bizitzen zen lehendakariaren txoferra, bere emaztea, eta 2 alaba eta seme bat. Alaba nire adinekoak. Orduan, hemen, ajurenean pilo bat ordu lan egiten nuen da, hemen hona etortzen nintzen lo egiten. Lehenengo denporatan egoten zen frontoi bat. Garaikoetxe lehendakariak hemen jolasten zuen frontoia, baina pilo bat partidu Etxenike Sailburuarekin. Hemen lehendakari Garaikoetxearen maila. Berak hemen egiten zuen lan edo bere lekua hau zen. Esan duzu, hemen zergatik hain leku ilunean, segurtasun neurriagatik. Bai, leihoatara begira, baina ez leihoaren ondoan. ¡Quiete todo el mundo! Hemen jardinean pilo bat jente seguriadeko kamuflajez jantzita, aber ze pasatzen dan, eta esaten, ni sartzen baduztie lurrean, ni zurondoan, ni kurrina barik, durrengo goizean, dei bat, dartu nuen erregea San Juan Carlos. Zenbat ordu egon diran hemen bilduta. Lehenengo Pacto Ajurenean. Gero, PNV-PSOko bilera guztiak. Orduak, bai, etorri lauretan da goizaldeko ordu 2-3 hemen egon, bai. Begira, hemen di periodista guztiak sartzen ziren, hemen goian, egoten ziren bilerak, lehendakariarenak. Orduan periodistak alegintzen ziren, hortik urten, hemen leihoaren azpian, egoten, ia zerbait entzuten dorien. Ez, gu egote ginen emazten, dana barrura. Eta lehendakariak esan zidan, ezazko non aterako dugu argazkia? Aber lehendakari, eskilaretan bizita importante bezala. Zenbat lan, zenbat izerdi, ore handia izan da zurekin lan egitea. Lehendakari Ibarretxe. Izaskun, bihotz-bihotzez lehendakariak, lehendakari Ardonza. Garaikoetxea lehendakariak Izaskun Agirrezabala nire lagun maiteari bihotzez. Lehendakari guztiekin izan da oso hurbile. Ez dakiz zer esan, emozionatzen naiz, porque ego naiz oso posik.